Orduan Larraitz museoa noski mundu guztiarentzat dago zabalik, baina batez ere etxeko txikienentzat, ez? Eskolumentzat baduzu halako programazio berezi bat museoan. Bai, bueno, hezkuntza eskaintza oso zabala daukagu, baina txikietatik dijoana, aurre hezkuntzatik batxilergoraino bitartean. Kontuan eduki iaz adibidez ia 50.000 ikasle jaso genituela, beraz badia. Eskaintza berezia egiten dugu beraientzako bai. Bai, haientzak gainera azkenan da hori, ez? Jolas bezala erakustea, bestela eskolan ikasi beharko luketen ikasgai hori, ba bueno, jolasaren bidez eskuragarriago egitea, ez? Bai, jolasaren bidez, baino beti ere, ba zientifikoki eta oso zientifikoki eta batez ere kurrikuluma jarraitzen dugu, bai. Irakasle eta ikasleentzako da horrela lagungarria. Pixka bat hori. Zuk esan duzun bezala klasean egiten duten hori, ba hemen gero praktikara eramateko. Planetariora sartzen direnean eta umeak hau zabalik pentsatzen dut. Txikienak batzuk beldurtu ere egiten dira, eh? Baino bai, orokorrean jende guztiari atentzia deitzen dio planetarioak. Gainera bertan ikusi ditzakegu zuzeneko saioak. Hau da, monitore bat egon daiteke ba, azalpenak ematen, ba, gau hortan bertan ba, zeruan zer ikusi ahal izango den eta bar, baina baditugu ere ba, pelikula edo itxiak ba, gaizeatzen baten inguruan. Zuen bai bat azein bestea izaten da nahiko atsegina. Gero ikusi dugu baso koloretsu bat ere badagoela horrez, hortik barrena ibiltzeko eta ere aukera ematen du. Eta... Bai, txikiklik kala hori eta hori bai etxeko txikienentzako edo eskolako txikienentzako aurrezkuntza eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloetarako. Eta zentzumenak lantzen ditugu, ingurumena pixka bat. Tailerrak eta ere badituzu, ez da? Hor lantzen duzu beste gai ugari? Bai, hori da. Maila edukatibo edo hezkuntza maila bakoitzerako, ba, tailer desberdinak. Esan dugu bezala, txikienetatik hasi, eta ba, goragoa zen neurrian ba, pixka bat espezializatuagoak, ez? Esaterako batxilergoan ba, ditugu genetika tailerrak, kimika tailerrak edo ba, plastikoen inguruko tailerrak ere, eta oso errekurtso polita daukagu, zeren, bueno, Eureka Zientzia Museoan Miramongo Parke Teknologikoan dago kokatuta, eta enpresa asko ditugu inguruan, ez? Zientzia eta bueno, ikerkuntzara dedikatzen diren asko. Orduan, aukera eskaintzen dugu, ona etorri, tailerren bat egin, eta gero ba, inguruko enpresaren batean bisita egiteko. Inbiomed enpresan, ba, besteak beste Parkinsonarekin ari direla lanean, Alzheimer edo zeitera ere egin daiteke bisita. Eta hau guztia gutxi balitz, ba, museoa bera ere badago, ez? Museoak areto desberdinak ditu, eta areto desberdinetan gai desberdinak lantzen dira. Ban begiraleak, ba, bueno, museoa pixka bat edo hemen dauden moduluak pixka bat aukeratzen ditu daukan taldearen arabera. Euskeraz, gaztelaniaz, frantsesez edo ingelesez. Hizkuntza ere ez da arazoa. Ez da arazoa.